Eta gaurkoan kolaboratzaile batekin aurrera eginen dugu, Patxi Urrutia gonbidatu dugu gaurkoan ere gaurkotasun gaiak lantzeko. Arratsaldeon Patxi eta ongi etorri. Baita zuri ere eta mil esker. Bueno, lehenik eta behin, Ikurren legeak sekulako zalaparta sortu zuen pasaden astean, indargabetu egin baitute Nafarroan lege hau. Ze nolako hausnarketa egiten duzu alderdi politikoek izan zuten jarreraren inguruan? Bueno, nik uste dut lauko taldeak egin behar zuena, egin zuena, azken finean bazegoen hor lege bat, bakarrik egina, ikurrina desagertarazteko. Nik uste dut gauzak ez direla horrela egin behar, gauzei eman behar zei irten bidea, baina ez denak debekoen bitartez inposatu. Eta hor, bueno, beraiek egin zuten astakeri izan zen, eta orai, bueno, astakeri hori nolapaitere konpondu eginda. Baina honekin batera nik uste dut azpimarratu behar dugula, zen olako gorrotua dioten ikurrinari. Ez atzo eta egun horietan ere ibili dira hor prensanta ikurrinaren historia zabaltzen. Ikurrinaren historia oso erresa da. 36an debekatu zuten eta eramaten zuen guzia nolapaitere zafratu egiten zuten eta askok hil ere egin zituzten horrengatik bakarrik. Horrengatik nik uste dut gero 70 hamarkada hortan sartu ginenean ikurrina izan zen askatasun ikurra eta gero PNVk hartu zuen erkidegoan hartu zuten beraien ikurra ofiziala. Baina, hoi baino lehen, eta horren asko zer gainetik eta askatasun ikur bat. Eta gara, hoi da guk, orai aldarrikatzen duguna edo inbertze jendek bere barnean daukana. Ez da ikurra bat edo bestea, da askatasun ikurra. Horrekin eta horren defensan, zigortuak izan ginen horren defensan, borrokatu genuen, eta nolabait ere gure askatasun, keinoak askatasun ikur guziak mantendu nahi ditugu, eta hori ere horrelako kasu bat da, baina hemen ez dago inolako inposaketarik ere, zertaz. Nahi duen, herriak beraiek egin dezakete iduritzen zaiena, edo hango herritarrek nahi dutena, azken finean, demokrazian aurrera pausu bat ematea da. Zer gertatzen da, gertatzen dena da, UPNek ez duela inolako politika alternatibarik. Bakarrik nahi du kudeaketa horietan, beraien sakelerakore inbertzagauz biltzeko. Gaurko egunean ez dute horrelako aukerarik eta behar dute nonbait ere gaien bat harpatu, eta bueno, pues gai honekin nola aski pozoindu duten azkeneko 40 urte hauetan horrekin segitu nahi dute, baina uste dut hau bai badela deutzezetik bomba atomiko bat ateratzea. Uste dut adibidez Nafarroaren kasuan, badakigu gizarte honetan hainbat sentsibilitate daudela identitate ezberdinekin, ez? Gizartean zalaparta hau sortzen da edo soilik maila politikoan dagoen eztabaida da? Hau da, esan nahi dut. Bai, ez da zalapartarik sortzen hemen demokratikoki jokatuz geroz. Azken finean, ikurrinaren alde gaudenok edo bertze, hemen bagaude gizartearen parte bat, eskatzen duguna horrelako ikuspuntu desberdina daudenean, denak aztertu eta hoien inguruan erabaki eta populazio osoak dauka erabakitzeko aukera. Beraien arloan, beraien zegokion gauzetan. Hoi da aldarrikatzen duguna, erabakitzeko eskubidea behar dugu, baina ez naski bakarrik Euskal Herri bat edo independiente izan edu. Edo zen gauz egiteko ere, azken finean orai ere, hor daukat herri guzietan herritarrek erabakiko duten nahi duten edo ez duten nahi. Gero, ikusteko hauena, ederren izan da Agoizkoa. Horeiko UPNeko bozeramailea Agoizko alkate hoia zenean, berak udalean 4 urtez edo 8 urtez mantendu zuen ikurrina, eta orain ari da, egiten dutenak, nolapait ere, zigortzen zafratzen edo kondenatzen. Eta hori ezinezkoa da, azken finean. Baina nola politikoki UPN-PPek Nafarroan ez dute zeri lotu borroka politiko bat eramateko, beraien nahi dute, beraiek kudeatu hemengo gizartea, beraien onurerako, beraien lagunen negozioetarako. Garo, hori ezin dut erranta behar dituzte horrelako gauzak harrapatu, edo pilatu edo erabili,
alternatiba bat pizteko eta azken finean hemen bi urten buruen izango diren hauteskundeetan berriz ere kudeaketa beraien esku gelditzeko. Ikurrinarekin hau gertatzen da, baina euskararekin ere berdina gertatzen da, ez? Oso gai gutxi dituzte, eta hoide, Euskal Herrikin ikusteko duen zer edo zen gauz. Euskararekin, ikurrinarekin, horiek bakarrik ez dute aipatzen dirua ongi azaltzen den, hemengo pobreziaren alde, langabezian nola lantzen den, hori etzaie bosta sola, bakarrik daukate hau zertaz. Beraiek nahi dute oraindik gainerako gai sozial guztiak okerrera egin dezatela. Gaurko egunean, gaurko gobernuak laguntza handiak eman baldin baditu pobrezian daudenen alde, jubilazio edo erretreten alde, erretratak ere goratu baldin dituzte, horiek denak hor daude, baina horien kontra ezin dute irakutsi. Beraiek baleude ez zuten olakoik egingo. Ez dute gai sozialetan inon ere kritikarik egiten, jendeari gehiago babesteko, jendeari gehiago laguntzeko, beraien kezka bakarra da nola hartu gobernua. Eta horretarako jendearen bihotzera deitzen dute. Ezken finean ikurrak eta keinuak eta hizkuntzarekin ere egin dutena, hizkuntzarekin egiten ari diren diskursoa ikaragarria da. Euskararekin erranez, gehiago elebakarrak ezingo dutela lanik egin administrazioa. Horrelako astakeriak errateko beharretan balin badaude, erranetu horrek politikoki utsak daudela. Eta hori da gertatzen zaien, ez dute nondik lortu, azken fina ez dute, hemen unekin behar bada lortu dezakegu zerbait. Osangi, euskararen gai alde batera utzi gabe, korrika hemen gutxira Iruñera iritsiko da, ja datorren igandean. Euskal Herrian dabil 2500 kilometro baino gehiago egiten parte hartu duzu? Bai, parte hartu dut. Sasoiako jubilatu taldea, bi autobus kilometro bat hartu genuen, eta bi autobus antolatu genituen, eta hori hor kankurritu genuen, oso egun polita, eta guretzat, ederra izan zen 80 bat jubilatu, mantxo, baina guk ere ikurra eraman genuen, eta pozik, eta gehiago da harritzekoa, zen olako indarrarekin dabil oraintxe ikusten dituen iparraldean egindako argazkiak eta hor ikusitako jendetza, eta ikaragarri izan zen, orai atxaldean bastandik ere pastuko dira, eta igendean berriz ere Iruñen egoteko aukera izango dugu. Osongi, patxi. Bestalde, asteburu honetan, baztanekin aurrera segituko dugu, izan ere larun batean bertan manifestazio bat egin zen esne sektorearen inguruan, hor Sorian sortu nahi duten ustiategi batengatik, nola ikusten duzu hau guztia? Gaina dola gutxi elkarrizketa egin genion baztango abeltzain bati. Nola, lehenik erran behar da, jendetza bildu zela baztanen, jendetza, animeneko erauntxie bota zuen gainera guan manifestatu nahirik genbiltzanean eta manifestazioan geundenean ere, eta oso fuerte izan zen alde horretatik, baina berzaldetik ze jendetza ikustea. Zer gertatzen da? Gertatzen da, baztanera iritsi dela mundu osoan dabilen ideia edo bultzatzen ari diren bizimodua edo antolakuntza modua, ez? Gutxi batzuk nahi dituzte mundu guztia beraien onurako bakarrik ibili. Eta, hemen ere dirudien abereek ematen dituzten aberastasuna gutxi batzuk hartu nahi dituzte, eta horretarako nahi dute gizarte oso antolatu bakarrik beraien negozioa mantentzeko. Zaitara hemen dago Danonea adibidez, beraien nahi dute aliketa negoziorik handien atera, eta esnea biltzeko beraientzat asko zaharrexago da leku batera gantan bi kamion kargatu ezinez basarri ibili. Bostaxola zaila orain arteko bizimodua mantentzen duten edo ez, hoi ez dute beraien kezka da bakarrik aberastea. Baina, karo, ekoizle txikiak behar dute kontutan eduki, nahi balime dute bizi eta bizi orain bezala eta horreko lan egiten, ezin dutela utzi horien esku antolaketa orokorra. Eta hori da baztanen oso argi sumatzen zenak handen larun batean. Jendeak nahi du bizi orain arte bezala, orain arteko lanekin, eta ez du utzi nahi multinazionalen esku beraien etorkizuna, beraien antolatzeko modua, beraien ogibidea. Eta, hor ja hasi dire uste dut, zerengatik,
hitzaldian edo egin zen diskursoan azkenean, esaten zen, hori dela urte batzuk, Kaparroson 5.000 beiko ikulu egin zenean mugitu izan baginen, igual gaurkoan ez genuen olako gauzek egin, baina ezin dugu, gure mendiko etorkizuna hankazkoiti bota. Azken finean, alde batetik dago ekonomia, beste aldetik dago ekologia ere. Bestena zor, abeltzainak eta desagertzen badire eta bide horretatik doaz denak, itxuraren arabera bide horretatik doa gizarte hau, ez balme du hoi mozten, azkenean sasiak hartuko du mendi guzia, horrek dakarren arrisku guziak, horrengatik hemen uste dut nafartar guziak eta euskal herritar guziak buru belarri egon behar dugu, sorian egiten ari diren horren kontra, eta gehien bat, gueren, egunka eta egunka urtez bizimodu eskaini diguten metodoak eta formak gure eskutan mantentzen. Gero kusiko dugu nola antolatzen garen egokitzeko gaurko egunko arazoei, baina importantena da guk gure esku izatea nola antolatzen dugun etorkizuna eta gure herrietan eta gure bizimoduak mantenduz zer nolako aberastasun gehiago ematen aldizkigun gaurko abantzekin edo adelantuekin, ez? Bestaldean elkarrizketa hori egin genuenean, komentatzen zegoen adibidez Frantziaren kasuan sentsibilizazio askoz ere gehiago dagoela gai honen inguruan, eta adibidez saihestu zuten horrelako ustiategi bat egitarena. Hemengo kasuan adibidez ikusi dute gizartean oraindik lan gehiago egin behar dela sentsibilizazioari dagokionez, ez? Bai, han urteak daramazkite gehien bat beraien kamara hor legez kanpota edo alegala edo antolatu zutenean, hainbertze gazte bat daude, beraien, nekazarien mobilizazioak askoz ere handiagoak izan dira, askoz ere antolatuago daude, hainbertze gazte bat daude hor segitzen dutenak, bertze bizi modu betera, baina kapitalismoa denetan berdin dabil, horre etxaia hor daukate, baina konturatu ziren lehenengo momentutik, eta lehenengo momentutik borrokan hasi dire, igual hemen berandu isko hasi gara, zerengatik, atzematen zituzten zenbakiak horreiz ditu gogoan, baina azken bola daunten nekazale etxe ustu direnak, hauniz dire, eta animeko aurrera pausua eginda modu hortan, eta gero, hemen industria badirudien egingo duela, baina industriak ez dagoen eta industria unitzek etorreko, zerengatik gaurko gunean ekoiztea oso arrexea da, ekoizten du behar baino asko zera gehiago, gaur bertze modu batera aztertu behar dire gauzak, eta hor azterketa sakon eta zabal bat egin beharra dugu. Lehenbiziko izango zen lan orduak murriztu, bigarrena izango zen lana banatu, nik uste dut horrelako gauzetan oinarritu behar dugu, azken finean produktibitatean ez du konponbiderik, lehenbiziko gauza, teknikoki imposible da horrekin konpontzea, baina bigarren gauza da, gure inguru giro usteldu xeatuko dugula. Gaurko egunean badakizu Holandan daukaten arazorik handiena zein den, da lurpeko urak hainbertze behiekin eta hainbertze purinekin, denak usteldu daudela. Osongi. Beste gai batekin aurrera jarraituz, azken finean gauza asko lotuta baitaude gure gizartean eta gure ekonomian, pentsioen mundua ere primeran ezagutzen duzu hor sasoia jubilatuen elkartean ederki aztertzen dituzu horrelako gauzak, nola ikusten duzue pentsioen egoera? Bai zuei begira eta bai guri begira, ez? Etorkizuna beltzago dago oraindik. Gizarteen egoera eta pentsioen egoera izan daiteke etorkizunean berdintsua. Hemen uste dut bi gauza argitu behar dira lehenik, alde batetik da. Pentsiodunek arazoak erabat desberdina dire, zerengatik 450 euro kobratzen duen pentsioduna eta 2.300 kobratzen duenak arazo erabat desberdina dituzte. Batek soberan du dirua, ez da zer egin, gehien bat orain indarrak eta osasuna galtzen ari deneinean, askoz ere behar baino diru gehiago daukat, eta bertze berriz neguan bere etxea berotzeko dirurik aski ez dago. Horrengatik guretzat lehendabiziko gure aldarrikapen nagusia da azpikoa goratzea. Azpikoa goratzea, orain lege asmo bat izan da 1.080 eskatzen zuena jubilazio guztien Nafar gobernuak hori osatzeko. Dena den, uste dugu hor goiti egin behar duela, gora egin behar duela, eta nola Madrildik ez dugu lortuko, Nafar gobernua beharko zituen nolapait ere borobildu edo lagundu pensio hauek. Hemen alik eta laisterren 1.000 eurotik goiti pastu behar dugu horiekin. Hoi da lehen da biziko arazoa. Bigarren arazoa da, hemen ere behiekin gertatzen dena,
seguru konpainiak negozioa egin nahi dute horrekin. Eta badakite hor daukaten negozio ikeragarria dela. Azken finean zuk ematen diezu bereiei dirua 40 urtetarako, inolako kontroli gabe, inolako exigentziari gabe. Eta konpaini horiek ari dire buru belarri edabideetan, anuntzioen bitartez, teorian jakinsu batzu nahotan jarriz, hainbertze bitarteko guziak erabiltzen dituzte erakusteko, pentsio pribatuak egin behar direla. Pentsio pribatua zer da? Nik ematen dizu zuri dirua, eta 40 urten buruan joango naiz erratera zenbat diru itzuli behar nauzu. Ordurako, seguru errango nauzula krisian gaudela, azkeneko urteak gaizkiekan direla, tartean zuk urtero kobratzen duzu kudeaketagatik eguneko bata, eta hor daude negozioak, eta pentsioekin ere negozioak egin nahi dituzte, eta hori dire gure txaiek handienak. Dena den, ostegun honetan manifa bat dugu gure pentsioen defensan, pentsiodunen eguna delako datorren osteguna. Pentsioen erreserbaren inguruan ere askotan etortzen dira, ez? Informazio desberdinak nola erabiltzen den hemengo diru hori, zertan diharduten Espainiako gobernutik, ez? Begira, guk arazo bat dugu, eta nik uste dut egunero gongarko genuela hau aldarrikatzen. Guk aldarrikatzen dugu, ezkertiar eta bertzaileok aldarrikatzen duguna da, guk erabakitzeko aukera izan dezagun. Guk ez dugu nahi, gure herritik kanpo dagoen norbait gure etxean sartzea, errateko nola jarri behar ditugun hobeak, ze bazkariak egin behar ditugun eta nola paindu behar dugun sukaldea. Horiek denak egiteko gu gai gara. Eta horrengatik ere ari gara beti aldarrikatzen erabakitzeko eskubidea. Erabakitzeko eskubidea, baina gure eguneroko antolaketan. Hori da aldarrikatzen. Eta pensioekin ere berdin gertatzen da. Ze pastu da horreiko bazegoen reserbako kutxa famatu hori, eta hori dena gastatu dute. Rajoik gastatu du. Eta gastatu du zenbaitetan estatuko zorrak ordaintzeko. Eta karo, orai erraten digute, ez dagoela. Bertzaldetik era dago Toledoko ituna deitzen dioten hori, non sartu digute buruan pensioak ordaintzeko bakarrik erabili daitekela seguridade sozialean ordaintzen den dirua. Eta hori ez dagoela, zergatik militarrek ez dute hortik kobratzen beraien erretreta, militarrek kobratzen dute estatutik, estatuko kontuetatik. Lehen ere hala zen gure pensioetan, baina hori sartu digute irakusteko, nolabite buruen sartzeko, ez dagoela dirurik eta guk ezin dugula kobratu gure pensioa. Baina hemen aldarrikapen oso azkar bat egin behar dugu pensiodunek, hasi gara pixket antolatzen eta gehiago mugitzen, gurea aldarrikatzeko. Injustizia asko izan daitezke gure tartean zenolako pensioak izan dire, ez da izan bakizek. Baina lehenbiziko gauza da, gure esku, jubilatuekin hitz egin behar da ikusteko zer egiten den. Eta, guk eskubide guztia ditugu pensioi kobratzeko. Ezinezkoa da, eta azken finean, hainbeste errepikatzen digute eta sinesten dugu, ezinezkoa da onartzea militarrek. Deusik egin gabe, inolako ekarpenik gizarte honi egin gabe, 58 urtekin jubiletu, beste lan bat harpatu, eta gero pensioak eguneko eguna kobratzea. Eta horien dago ez dago problemik. Berdin da, denak ari bagara lanien edo inorez bada lanien nahi. Bereie gobernuko, estatuko aurrekontuetatik kobratzen dute zuzenean. Zertaz guretzat ez dago, eta horien zebat dago, eta askoz ere gehiago borboia gordaintzeko. Gure lapurrak, nolabait jornala emateko gure lapurrei, horretako ez dago problemik. Horrengatik gertzen dut, hemen eztabaida zabal bat behar dela, eta aldaketa batzuk ere alik eta laizter. Eta lehendabiziko aldaketak, hasien errantuten bezala, da 400 edo 500 euro irabazten ari diren jubilatu horiek denak, horiei altxatzea eguneko 80 eguneko eguna. Aldaketa hitz egiten eta politika kontuekin aurrera jarraituz, EH Bildu alderdian ere aldaketa batzuk izan dira, zeintzuk? Izan dira, ganden larun batean sinatu ziren gainera, orain arte balin bazen, hau koalizio bat balin bazen, oraia gainditu eginda fase hoi, azken ari dela 6 urte hasi ginen elkarrekin lanea, zenbait taldek, eta denboraren poderioz, gankara nahitasun hoi edo elkar ulertze hoi, eta gero, ikusiz zenolako beharrak ditugu, zenolako etorkizuna daukagun aurrean, eta gehien bat zenolako erantzunak eta antolaketak behar ditugun, horretarako, beste pausu, aurrera pausu bat ere eman da, eta orai, 4 taldeen artean erabakiak hartzeko orduan, militantzia osoaren iritziarekin hartuko dire eztabaidak eta parte hartzea askoz ere zabalakoa eta norbaitek nahi balimedu
proiektu hori babestu, ez du lehengo taldeetan sartu behar, nahiz eta nahi duenak libre izango dut, eta talde horiek ere autonomia osoa izango dute beraien iritziak edo plazaratzeko. Baina, bueno, uste dut, hemen beti izan da aldarrikapen bat, batasuna, bueno, pues, ez da hemen bakarrik errate aski, guk kasuntan erratetik egitera pasatu gara, eta, bueno, praktikan dago, lau talde hauek zenbait urte elkarrekin lanien aritute, oraindik beraien harremana sakondu nahi dute, ez naski beraien indarra handitzeko, baizik eta hoi ere bai, baina gehien bat gizarteunek dituen beharrak norabait ere erresago asetzeko. Aldaketa hauek uste duzu onurak ekarriko dituela? Dudarik gabe onurak ekarriko ditu, unek sinesgarritasuna handituko du jendearen artean, eta gehien bat konfiantza hemendik aurrera bertze pauso batzuk ere eman daitezkela. Gure gizartean, azken boladan aurrera pauso handiak ematen ari gara. Guk orai begiratzen baldin duzu, 8 urte gibelat, gaurko gauza, gaur gertatzen diren gauzak ezinezkoak izango ziren. Bueno, bat izango da, datorren larun batean Baionan gertatuko dena, edo, bueno, pues orai nola Nafar gobernuak lau taldeen arteko gobernua osatzea, hainbertze aurrera pauso ikeragarriak eman dire guk sinesten ez genituenak. Horrengatik horrek ematen gaitu oraindik aurrera ematen bali medugu eta hildo horretatik segitzen bali medugu horrek ematen digu konfiantza. Pentsatzeko hemendik zenbait urtetara, horiek ere, bueno, inbertze pausure emango ditugula. Guk gaurko unean asmature egiten ez ditugunak, pentsature egiten ez ditugunak. Bueno, uste dut hau ere, hildo horretan bertze pausu berri bat dela, oso ona eta konfiantza asko emango diguna. Oso, Ipatxi, bukatzeko Nafarroako zorraren inguruan auditoria bat eskatu duzu zergatik? Orain dela urte batzuk, Nafarroako zorra 600 milioikoa zen, orain 3.500 milioikoa ez da izan bada. Bueno, badaude zenbait gastu astopituak izan direnak, horren inguruan nahi dugu azterketa bat, ze pastu den, baina gehien bat hor badago hainbertze diru xautu dena. Eta gaurko gunean uste dut orain dela momentua ikusteko zer gertatu den, eta horretarako egin behar da, auditoria bat egin behar da, eta Nafar gobernuak hor jendea jarri behar du lanean ikusteko zer pastu den nola gertatu diren gauzak. Haunitzek garaten dute baizuek beti mesfidati ibilki zarete, esperientzia bat daukago, Nafarroko gutxeekin gertatutakoa. Eta ikusiz gainera, zen modu itxusian lapurtzen zuten adibidez dietak kobratzerako orduan, gure mesfidantza ikaragarria da, ze gertatu den azken urte hauetan, gainera ikusi zenolako zorra utzi diguten. Gu badakigu zenbait diru eskatzerako orduan eta interesak askoz ere merkatuko preziotik eta askoz ere gorago ordaindu direla, hor badaudela zenbait lagun gobernuaren upeneko lagunak negozioak egin dituztenak, eta hori dena badazkigu, baina nahi ditugu, horiek ikusi egin ditugu, orain nahi ditugu frogatu ala direla paperen bitartez, ikusi zerabakia noiz nola hartu ziren, eta horretarako informazio guzia nahi dugu. Eta hori da aldarrikatzen ari garen Nafarroko gobernuaren aurrean, Nafarroko gobernua gaurko unean, nahiko berritsua da, baina behar dugu hortik ere tiratu, eta behar dugu lanian arazi fuerte zerengatik gai hau oso importantea da, gehien bat zenbait diru bereskuratzen aldugulakotz, eta bertzealdetik ere gure etxea nahi dugu garbia eduki. Eta ez naski kanpotarra torri eta gure etxea zikindu nahi duten momentuan. Eta hemendik aurrera ere segitzeko behar ditugu goitura berri batzuk sortu, non aprobetxategiak ez duten eremurik izango, lan eremurik ez dut izango, eta ebasko eremurik ere ez. Eta hor gabiltza, hori dena, hortarako informazioa beharrezkoa dugu, etxea garbitzeko eta aurrera proiektu batzuk ere antolatzeko eta ikusteko zenolako modutan, zenolako arauekin, zenolako gogoarekin, zenolako interesekin, kudeatu behar den gure politika. Bukatzeko eskatzea beti librea da, uste duzu hau posible izanen dela? Nola eskatzea? Auditoria bat eskatzearena hori egi bihurtzea, uste duzu posible dela? Gauzak egi bihurtzea denak posible dire. Bakarrik gaia dago horri nola lotzen gatzaio. Gu lotzen bagara gai bati buru belarri, gai hori irabaziko dugu. Eta ejemplo bat errein dezut. Datorren igendian, launbetian Baionan gertatuko dena. Lortu dugu armagabetze bat
Frantziako estatu eta Espainiako estatu borondatearen aurka. Herri bat elkarturik, talde politiko guziak elkarrekin Le Pen alde batera utzita, eta bat batean, izango estatuak eta ez hemengoak, ez dute izen gaitasunik hoi mozteko edo hoi ekiditeko. Horrek zer nahi du? Herri bat antolatzen bada, eta eguneko xehetasunen gainetik adostasun puntu batzuk arpatzen baditu, eta mugitzen hasten balime da, gaur ezinezkoa dena, bihar egia egiten dute, realitate bihurtzen dute. Eta hori da, guk aztertu behar duguna, konklusiontera iristeko. Guk aztertu behar ditugu gauza nola gertatzen diren. Ez dago gauzik jendeak garaitzen aleztuenik, azken finean, guk gizartuenen parte garrantzitsua gara, langileak produzitzen dugu, hau dena egiten dugu, eta hemen egin daitezke edo zen gauz. Bakarrik nahikerie eta konfiantza hori egin dezakegula eta hori lortu dezakegula. Oso, Patxi, oso interesgarria beti bezala kontatu iguztun guztia, mila esker eta ongi izan. Badakizu plazer bat izan dela zuekin hautea. Mila esker. Zuri.